Langile publikoak eta garbiketa langileak eta BSH-ko langileak kalera aterako dira asteazken honetan. Lan gatazka ezberdinek bat egin dute egunean. Ordu ezberdinetan mobilizazioak deitu dituzte Iruñan eta eskualdean. Ijito herriak 600. urteurrena ospatu du Iruñan zeremonia berezi batekin. Jimeno Kontseilariak baieztatu duenez Pirineoko Institutu berria 2025-2026 ikasturtean hasiko da lanean. Bat kakotx 4 milioi euro berako zeharbidearen segurtasuna eta irisgarritasuna hobetzeko, ez gara altzate tartean. Labur metraiak sustatzeko korten zirkuitoa maiatzan iritsiko da Iruñara. Erresilientzia, surrealismoa eta biomekanika dantza garaikideko hausnarketa koreografikoak apirilaren 12an Ziudadelan. Gabirondorekin ere aizkora pustua hitzartu du Zigako Josean Etxeberriak 60 ontzako 16 enbor moztu beharko dute, maiatzaren 31an Donestebeko Ezkurra pilotalekuan, bakoitzak 4.000 euro jokoan. Imanol Carrera Lab sindikatuko bozeramaileak prentsaurreko eskaini zuen atzo Iruñan, FCC garbiketa enpresaren aurka irabazi dituen bi epaiketen nondik norakoak azaltzeko. Bi epai hoien arabera enpresak errespetatu egin behar ditu langileen 58 atseden orduak txandaz aldatu beharri gabe. Bertzalde hainbat lan gatazkek bat egingo dute gaur asteazken apirila 9 Iruñan eta eskualdean. Leku eta ordu desberdinetan izango dira, baina milaka langile daude ekintza horiek babesteko deituak. Funtzio publikoko mahai orokorrean ordezkaritza duten sindikatuak LAB, AFAPNA, Comisiones Obreras eta UGT greba deitu dute administrazio osoan. 30.000 langile inguru deituta daude. Lanuztearekin batera mobilizazioak egin dituzte Iruñako eta Tuterako kaletan, gobernuak azken 2 urtetan izan duen gelditasuna salatzeko. Halere azken asteetan gobernuak bileren eta lanaren egutegiarekin erantzun du funtzionarioen eta lan kontratudun langileen hobekuntzetan aurrera egiteko. Halere sindikatuek lanuzte hori eutsi diote. Foru komunitateko administrazioko eta bere erakunde autonomoetako langile eragingo dieten gutxieneko zerbitzuak ezarri ditu Nafarroko gobernuak. Deitzaileek gehiegizkotzat jotzen dute bereziki Nafarroko osasun zerbitzukoek. Beren iritziz, segurazki greba hain arrakastatsua ez izateko asmoarekin egiten da. Horren aurrean berriro ere labek epaiketara jo zuen eta epaiketa hori irabazi genuen eta modu argi batean epaitegietatik esan zieten enpresariei errespetatu behar zutela atsedena inolako lan baldintzen aldaketarik gabe. Iruñak Ijito herriaren nazioarteko eguna ospatu du asteartean, aurten esanai berezia izan duen eguna. Nafarroko Ijito erakundek zeremonia simboliko bat egin dute Arga ibaiaren ertzean. Ijito herria Iberiar penintsulara iritsi zeneko 600. urteurrenean. Espainiako gobernuak efemeride hori ofizialki aitortu du 2025ko Ijito herriaren urtea izendatu duenean. Ijito herriak Iberiar penintsulan izan zuen presentzia dokumentatuaren 600. urteurrena ospatzeko ekitaldien barruan, Secretariado Gitano Fundazioak 600 años de una historia compartano erakusketa aurkeztu du. Martxoren 14tik 23 Iruñako Zibibox Kondestableko patioan ikusgai egongo da. 600 urteko historia partekatua erakusketa funtsezkoa da ospakizun hontan, bertan Espainiako Ijito herriaren une historiko batzuk islatzen dira. Hala nola, 15. mendearen hasieran penintsulako hainbat tokitara iritsi izana. Edo 1759ko sarekada handia edo Ijitoen espetxe orokorra, bai eta simboloak, balioak eta ekarpen kulturalak ere. Estereotipoetatik urrun dagoen irudia eskaintzen du eta irudietatik abiatuta ere Ijito herriarekiko begirada bidezkoago eraikitzen laguntzen du. Daniel Beltxik egindako ilustrazioak osatzen dute, hoietako batzuk Lekzion Gitana, kanpainakoak, eta beste batzuk 6. mendeurrenerako berariaz diseinatutakoak. Erakusketa hau 2025an zehar Nafarroko hainbat udalerritan ikusi ahal izango da.
Carlos Jimeno Hezkuntza Kontseilaria izan da Hezkuntza Departamentua Irunberrin amaitzen ari den Pirinioetako Batxilergoko institutu berriaren obrak ikusten. Institutu hau 2025-2026 ikasturtean jarriko da martxan. Institutu berri honek Agoitz Erronkari eta Otsagabieko DBH-etako BD hizkuntza ereduetako ikasleak hartuko ditu, hilabete batzuk lehenago egindako Nafarroko eskola maparen aldaketan ezarritakoaren arabera. Garraldako DBH-ko ikaslek Iruñako Eunaten atxiketa jarraituko dute. Nafarroko ikastetxe publikoen sarearen berrantolaketa eragindako udalei aldez aurreko konsultak egin ondoren egin zen. Institutu berria eraikitzeko lana Jose Miguel Ibáñez SL enpresa egiten ari da 5.741.472 euroko zenbatekoan. Peralta Iesa SLP enpresak eraikina birmoldatzeko egindako proiektu baten gainean. La Residencia izeneko eraikinaren birmoldaketa integralak 2.773 metro karratuko guztizko azalerari eragiten dio eta eraikuntza jasangarriko estandarrekin eginda. Proiektuari esker, zientzia eta teknologia eta giza eta gizarte zientziak modalitateak ezarri izango dira, lehen eta bigarren solairutan. Eta gaur egun Irunberriko ikan egiten ari den lanbide heziketako zikloetako erdizotoko eta beheko solairuak espazioak egokituko dira. Eraikina birmodelatzen ari da, dagoen eraikina ahalik eta gehien errespetatuz oso trinkoa baita, eta energetikoki eraginkorragoa diren itxiturak diseinatuz. Egungo gasolio galdararen ordez aerotermia sistema jarri dira, CO2 isurketak 175 baino gehiago murrizteko eta energian 150 baino gehiago aurrezteko. Era berean kanpoko arotzeriak ordeztu dira, hermetikotasun handiago lortzeko eta ondorioz energia galera txikiagoak izateko. Eraikin berriak modernoak irakaskuntza partekatu ahalbidetuko du, ikasgeletan barne banaketa arin eta malguari esker. Lurralde koheziorako departamentoak eta berako udalak lankidetza hitzarmena sinatu dute berako zeharbidea Estegaraltzate tartean berrurbanizatzeko lanak egiteko. Guztira 2.371.810 euroko inbertsiorekin bezabarne proiektu honek zeharbidea azpiegitura berrituz hornitzeko beharrari erantzunen dio, irisgarriagoa eta seguruagoa egoera ezin hobean dagoen galtzada batekin, espaloi egokituekin eta zerbitzu eta argiteri sareak hobetzearekin. Horri esker inguruko zirkulazioaren irisgarritasuna eta segurtasuna hobetu ahal izango dira. Testua Oskar Txibite Lurralde Koheziorako Kontseilariak eta Aitor Eleixpuru berako alkateak berretsi dute eta Jesus Mari Rodríguez toki administrazioko eta despopulazioko zuzendari nagusiare bertan izan da. Proiektu honekin Nafarroko gobernuak udala azpiegiturako betzeko konpromisoa berresten du, hirigunek herritarren mugikortasuna eta ongizatea erraistuko duten bide seguru eta funtzionalak izatea bermatuz. Nafarroko Valentziako, Asturiasko eta Kantabriako erkidegoek bultzatutako korten ekimenaren edizio berri bat hartuko du Iruñak maiatzaren 16 eta 17. Ekimen horren helburua tokiko talentua sustatzea eta film labur zinematografikoen esparruan publiko berriak aurkitzea da eta aldi berean sortzaileen arteko trukea erraistea. Horrela, korten zirkuituak parte hartzen duten komunitateen katalogoetan aukeratutako zintak aukeratzen ditu eta kasu hontan maiatzaren 16an ostirala Golen Yamaguchi zinemetan erakutsiko dira. Proiekzioetan zuzendariek parte hartuko dute eta bertaratutako ikuslekin partekatuko dituzte lanei buruzko xehetasunak. Nafarroak gonbidatutako ekoizpen gisa, Kafune filma proiektatuko da 2025ko edizioan animaziozko film labur onenaren Goya saria jaso duena. Egitaraua hilaren 17an larunbata osatuko da errealizazioan eta ekoizpenen diharduten personentzako topaketa profesional batekin. Butaka 78ko egoitzan. Saioan ekimena sustatzen duten komunitatek sektoreari eskaintzen dizkioten laguntza programak aurkeztuko dira, era berean, Kafuneri buruzko hitzaldi bat eta koprodukziori buruzko mahai inguru bat aurreikusi dira. Profesionalen arteko beste kontaktu batzuez gain.
Jarduerak debaldezkoak dira, topaketa profesionalerako izen ematea gaurtik aintzinera eska daiteke kulturanavarra.es webgunean eta proiekziorako sarrerak maiatzaren 1 aintzinera jaso daitezke Golden Yamaguchi zinema aretoetan. Bueltan da dantza zoroan jaialdi ibiltaria. Apirilaren 12 larunbatean eginen da Iruñako Ziudadelan. Jaialdiak ohikoak ez diren espazioetan eginen diren 3 proposamen eszeniko eskainiko ditu Ziudadelan, tokiko eta nazioarteko konpainien eskutik. 8 antolatu dituzte koreografiak eta sarrera libre izanen dute. Dantza garaikideko jaialdia Iruñeko udalak sustatzen du eta 2016ko udan sortu zen Iruñeko Alde Zaharrean. Rafael Arenas eta Carmen Larraz dira jaialdiaren zuzendariak eta urtez urte aldatuz joan da. Egun formatu ibiltari darabil eta abanguardiako musika elektronikoa eskaintzen du. Jaialdiak dantzara eta mugimenduari lotutako artetara hurbildu nahi ditu herritarrak eta hortarako, Koreako, Zipreko eta Meridako 3 konpainiendako 3 gune prestatu dituzte. 15 eta 20 minutu arteko 3 koreografia dantza ditzaten. Udan bezala, tokiko parkour talde bat arituko da jaialdiaren hasieran, jaialdia egin bitartean eta amaieran. Armada etorbidetik Ziudadelarako sarreran hasiko diren parkourra egiten. Gabirondorekin ere aizkora apustua hitzartu du Zigako Joxan Etxeberriak. 61 enbor moztu beharko dute maiatzaren 31an Donestebeko eskurra pilotalekuan bakoitzak 4.000 euro jarriko ditu jokoan. Duela hilabete bat martxoaren 8an Baso Zabalen kontrako aizkora apustua irabazi zuen Zigako Joxan Etxeberriak eta orain bertze bat onartu du hain zuzen Julen Gabirondo urnietarrak botazion erronka zuzenean Etxeberriari eta ohikoa denez Tolosako Kantabrikon egin zuten hitzordua. Bi aldek adostu dutenez maiatzaren 31an eginen dute apustua Donestebeko eskurra pilotalekuan. Erdibana eramanen dute 61 enbor moztu beharko dituzte eta aizkolari bakoitzak 4.000 euro paratuko ditu jokoan.